Kaixo berriro, hemen nago beste bideo tutorial bat sortu nahian, eta jarraitu egiten dut Teamsekin. Kasu honetan ikusiko duguna izango da zelan, asignazio bat edo lan bat lotu lehendik sortutako formulario batekin. Ez nahi sartuko zelan Microsoft Forms erabiltzen den, nik berez ja badekot formularioa sortuta, horren ikusiko duguna izango da zelan lotu lan batekin. Bi aukera daukagu, sortzea atasa eta formularioa lotu, baina zuzenena hau izango litzateke. Galdeketa berria ipini. Eta galdeketa berria daukagunean, izango litzateke bilatu zein den guk erabiliko dugun formularioa, lehendik sortutako, hemen daukagu hainbat formulario. Kasu honetan, Creative Commons formularioa, eta zuzenean lotu egiten da eta ikusten baduzue klase fiktizioa. Lehen esan daukagun moduan, hemen lanaren ezarpenak egin alditugu, ez dut ikutuko, eta gehitu ahalko genioke etiketa bat lotzeko classworkekin, baina hori beste momentu batean egingo genuke, eta ematengo diot esleitzeari. Esleitzeari ematen badiot ikusten baduzue Creative Commons lizentziak podcast egiteko, eta nire ikasleak, bakoitzak, hemen agortuko litzateke, bakoitzak beteko duenean bere formularioa. Ez da agertuko nota, formularioa ez dute bete, eta formularioa betetzen dutenean, hemen eskumako partean agertuko zitzaidan haiek lortutako nota. Behin nota lortuta, klikatuko genioke eta emango genioke itzultzeari. Baina ikusten duzuenez oso modu erraza da. Atasa batean, guk sortutako formulario bat lotzea. Gero arte!